gaurkoan etxe bizitzari tokatu zaio, eta torri gara hona izuzen ere, dekalago bat orkestera, momentu honetan, gainean gizartean daukagun, arazo larri honi, ba, konponbideak emateko izan ere, behar ditugu, hogeita bat garen mende honetan, gizarte honetan, herri honetan, bikina eta urtean, dauzkagun, arazo zehatzei konponbideak eman, eta behar ditugu hortarako politika, publikoak egin eta horretarako aizu zen ere, atosen astetan, ba, aurkeztuko ditugu proposamen eta neurri desberdinak. Ziklopolitiko berri baten hasieran gaudela esan izan dugu, eta ziklo behar da aldaketara jo, aldaketarako agenda bat. Aldaketa agenda deitu duguna, pasan astean gazteizen aurkeztu genuena. Izan ere, behar ditugu konponbide eraginkorrak. Momentu hontan, gure herrian, dauzkagun erronka sozialak, ekonomikoak, kulturalak, politikoak, dauzkagun gabezia, dauzkagun utxunea, dauzkagun arazoak dira, konkretua daukate izaera material zehatza. Esto hoy es escatízote, con pormide concreta, con posible dira, ascotan es dira rezar, baña posible dira Ta otra goberna política era ingorbat, una política de utilidad que sea capaz de dar soluciones concretas a problemas concretos, como es el caso de la vivienda. Si hay 69.000 personas inscritas en Echevide solicitando una vivienda en régimen de alquiler, una vivienda protegida en régimen de alquiler, y tenemos un parque de vivienda protegida destinada a, al alquiler de 27.000 viviendas efectivamente tenemos un problema porque no somos capaces de eh, responder al derecho subjetivo de la vivienda no somos capaces de implementar ese derecho que está reconocido por ley en aquella ley del 2015 que se aprobó recordemos con el voto contrario del PNV por lo tanto no se está eh, garantizando el derecho subjetivo de la vivienda y si eh, los precios de los alquileres han subido un 20% en los últimos cinco años. Evidentemente, tenemos un problema con los precios de los alquileres y hay que tomar medidas. Son eh, problemas concretos, problemas materiales concretos que tienen una razón de ser, que responden a una lógica, en este caso, de mercado y, por lo tanto, las instituciones públicas están para dar respuestas y plantear soluciones desde las políticas públicas. Y si tenemos una de las tasas de emancipación más bajas de Europa, como tenemos con una eh, una edad de emancipación de 29,5 años, evidentemente eso es un problema o es una es una realidad que hay que responder desde las políticas públicas. 89.000 etxebizitza, baldin bados 89.000 pertsona edo eskatzaile baldin badoskago alokairuzko etxebizitza babestu bat eskatuz eta etxebide biden hori zazpi mila baldin badaude eskuragarri garri alokairurako, alokairu, alokairu babesturako, biztakoa da ez gaela gai eskubide sujetiboa bermatzeko eta etxe bitza eskubide hori, sujetibo hori ala dago jasoa 2000 magosteko legean. Beraz, arazo bat daukagu eta arazo horrek konponbide bat edo soluzio bat eskatzen du. Alokairuzko prezioak, euneko hogei, garestitu badira azkeneko bost urteetan arazo bat daukagu alokairuekin eta preziekin eta beraz errealitate horri erantzun egin bar instituzio publikoen partetik eta Europako emantzipazio tasarik edo adinik bajuena e, adi, tasarik bajuena eta adinik altuenetarikoa baldin badukagu orduan badukagu arazo bat eta arazo sozial larria da ondorio larria dauzkana, bestea beste gazten emantzipazioari eragiten diolako eta horrek bestelako ondorio batzuk ere badauzkalako Aldaketaren agendak lau osagai zituela esan genuen. Eta lehena da, errez eta zarren aurrean behar ditugula ogoita bat garen mendeko politika publikoak. Ogoita bat garen mendeontako arazoei, arazo zehatzoiei, konponbideak emateko gaidiren politikak. 2000 eta lau garen urtean gaude, eta gaur hemen gure gizartean dauzkagun arazoa, dauzkagun egoera, dauzkagun erronkak, ez dira orain dela ogoita mar urtetakoak eta erantzunak ezin daitezke berdinak izan. Ezin dugu jarritu orain arte egin duguna eginez, badakigulako orain arte egiten ari izan garena eginez jarraitzeak ez dituela arazoa konpontzen. No es una solución seguir haciendo lo mismo. porque seguir aplicando las mismas políticas públicas no resuelve el problema en este caso el problema de la vivienda que es un problema muy concreto que en resumen consiste en que falta oferta de vivienda en alquiler y los precios están fuera del alcance de una mayoría de los y las jóvenes verás es da hogeita bat garremendeko politika publikoak. Eta beste osagai bat, ikuspegi murritzeko aliantza politiken eta politika eredu partidisten aurrean, behar ditugu, sede argi bat daukaten gobernuak eta kooperatzeko gai diren gobernuak. Eta hori, etxe kasuan, evidentea da. Herri sede bat baldin bada, etxebitza eskubidea, eskubide subjetiba bermatzea, egin dezagun eta gobernatu dezagun elburu horren edo sede horren arabera. Edo komprometitu gaitezen gobernuak, gobernagarritasunak, bermatuko duela herri sede hori. Eta irugarren osagaia, etxipenaren aurrean ambizioa, ambizio nazionala. Gai gara, gaitasuna daukagu, gaitasun soziala daukagu, gaitasun komunitaria daukagu, eta gaitasun instituzionala daukagu, kasu honetan etxe arazoari konponbide bat emateko. Badauzkagu, herramientak horretarako. Eguindesagún, mayor tarco ambicio a verda. Esta chipena es da aukerabat. Frente, frente a recetas viejas, frente a políticas del siglo XX, hacen falta soluciones del siglo XXI. Soluciones o políticas que sean capaces de dar respuesta a problemas que tenemos hoy en las sociedades del siglo XXI, en este caso en nuestro país y, concretamente, hoy nos referimos al problema de la vivienda. Políticas que sean capaces de dar soluciones a los problemas concretos que tenemos en este siglo XXI. No es una opción seguir haciendo lo que estamos haciendo. Frente a políticas o alianzas políticas cortoplacistas y políticas partidistas, gobiernos con propósito y cooperación. Gobiernos con propósito, en este caso, con un propósito claro, que es garantizar el derecho subjetivo a la vivienda. Si todos y todas convenimos en que... La vivienda es un derecho subjetivo que hay que garantizar, y además está reconocida así en aquella ley del 2015, gobernemos con ese propósito. Y, por lo tanto, la gobernabilidad debe perseguir ese propósito, garantizar que eh, se implementa el derecho subjetivo a la vivienda y frente a la resignación, ambición nacional. Tenemos suficientes capacidades sociales, institucionales, comunitarias, para solucionar, en este caso, el problema que tenemos con la vivienda. Pero, en primer lugar, eh, para dar solución a los problemas, la, el primer paso es reconocer precisamente que tenemos un problema. Y tenemos un problema que consiste básicamente en que falta oferta de alquiler. oferta de vivienda en, en alquiler, vivienda protegida en alquiler, y que los precios de los alquileres están fuera de control y no son asequibles. La vivienda no es asequible para una mayoría de los y las jóvenes. Beraz gaur, etxe bizitzaz itzegitara etorri gara eta aurkeztu dugu dekalogo bat. Proposamen zehatzak, neurri zehatzak. Eta horretarako gaude, eta politika horretarako dago, neurri zehatzak proposatzeko. La agenda del cambio tiene que garantizar el derecho subjetivo a la vivienda. Y con voluntad política es posible garantizar el derecho a la vivienda. Y es posible garantizar que la vivienda sea un derecho y no un privilegio, como ha sido o está siendo en los últimos años después de la evolución negativa que ha tenido el mercado de la vivienda y en concreto el mercado del alquiler. Las soluciones pasan fundamentalmente por aumentar la oferta de alquiler. Y reducir los precios. Y para eso hay que hacer las políticas públicas que se requieren, con toda la ambición y eh, explorando los márgenes superiores de aquella ley del 2015, que, vuelvo a repetir, se aprobó con el voto contrario del PNV. Verás, Badauskagú, Valía Vidak, Badauskagú, Gaitasunak, Badauskagú, Ortaracó. Em, baldintza sozialak eta instituzionalak behar da, borondate politikoa eta borondate politikoarekin posible da etxe bizitzaren arazoari gaur hemen, oita bat garen mendeontan, 2008 lagoaren urtean, errionen zationtan, etxe bizitzarekin daukagun arazoni konponbide bat ematea. Eta guk horretarako borondate politikoa badaukagu borondate politiko horrekin posible egingo dugu, etxe bizitzaren, e, etxe bizitzaren eskubide bezala gauzatu dadin, eta e, gure herritarentzat eta bezik gazteentzat etxebitzaren eskubidea bermatzea. Eskerrik asko.